Kaixo, argindarraren faktura jasotzen duzunean egiten duzu. Isil-isilik ordaindu zer jartzen duen tutik ere ulertzen ez baduzu ere, horrekin batera gutxiago gastatzeko, kontsumitzeko asmo sendoa hartu, beste konpainia baten telefono zenbakia bilatzen hasi, baina bada beste aukera bat ere. Gaurko saioan kontsumitzen dugun energiaren kontrola izan dezakegula ikusiko dugu, eta nola den hori posible. Askoz gutxio kontsumituko dauen eta bertan sortzen den energia kontsumituko dauen mundu bateruntz, eta guk uste hor dagoela bidean. Energia ekoizteko eta kontsumitzeko eredu berriak ezagutuko ditugu, batez ere maila lokalean garatzen ari diren ekimenen eskutik. Beste energia bat posible da, batzuetan merkeagoa, baina beti garbiagoa. Ongi etorri Teknopolisera. Argindarraren prezioa ikaragarri igo da, eta honen bestez guztiok gabiltza kontsumoa ahalik eta gehien kontrolatu nahian. Gasaren prezioan omen dago gakoa. Gasa asko garestitu da, munduan dagoen eskariak gora egin duelako. Horretaz gain, erregai fosilen kontsumitzaile handiek CO2 isuriengatik eskubideak ordaindu behar dituzte, eta horien prezioa ere garestitu da. Eta argindarraren merkatuan horrek guztiak nola eragin du. Eta kontu zer da, argindarraren prezioa markatzen dauela azkenengo sartzen den teknologiak. Behar baldin badie 30 gigabatio momentu jakin baten, 30 horretxatik azten die, lehenengo beti dauzena martxan. Nuklearrak eta eolikoa baldin badau eta fotovoltaikoa, baina geixo behar baldin bada eta berriztagarrixekin ezin baldin bada eta beste iturri denak agortu dienean, ja ez dago nien geixau, jarten die martxan erregai fosilekin datozenak. Eta horretik garestixenak. Eta horrein markatzen daue danen prezioa. Horrez egiten dau, merkatuen dauen argindarraren prezioa asko igo dala. Oligopolioek jartzen dituzten joko arauetatik harago, energiaren arloan ere beren kabuz erabakiak hartu nahi dituzten geroz eta herritar gehiago daude. Energia berriztagarriak tokian tokikoak erabiltzeko antolatzen ari dira pertsona horiek. Europa iparraldean energia berriztagarrien autokontsumo proiektuak, autokontsumo partekatua eta energia berriztagarrien komunitateak geroz eta gehiago dira. Baina ez Europa iparraldean bakarrik, baita Euskal Herrian ere. Hona hemen horren adibide bat. Bistan da hau ez dela Alemania. Euskal Herrian ateratako argazkia da, Orexa herrian hain zuzen. Herri honetan, energia berriztagarrien kooperatiba bat osatu dute orain gutxi. Baina energia proiektu hau askoz lehenago hasi zen gauzatzen. Orain 8 urte, herria bizirik mantentzeko asmoarekin, udalak plan bat jarri zuen martxan. 2 helburu zituzten, herriko gazteak herrian geratzea eta herriko enpresei laguntzea. Horretarako hainbat hildotan hasi ziren lanean, horietako bat energiarena izan zen. Gure helburua hori izan, burujabetza energetikoa, baina pixka bat burujabetza energetikoa ulertuta gure biztanleak eta gure herritarrak babesteko neurri bezala. Azkenean iruditzen zaigu olako herri txiki batek beste zerbait eskaini behar diola bere herritarrei. Azkenean ezin dugu herri handi batek eskainitzaken polikiroldegi edo kulturetxe baten eskaintzan lehiatu, eta lehiatu behar dugu beste gauza batean. Eta iruditzen zitzaigun nolabait sozialki pertsona horiei laguntzea, bai enprese, bai gazteei, eta batez ere familia zaurgarrienei, bazala erronka bat. 2018an jarri zuten lehenengo eguzki panela herrian. Eta 3 urtean, 3 ekoizpen zentro jarri dituzte martxan. Herritar guztien babesa jaso du proiektuak. Momentu honetan 3 produkzio zentro dauzkagu, lehenbizikoa hause bera, ostatuan kokatua dagoena, ostatuan autokonsumitzen da, hor gastatzen den guztia, ez dago inungo almazenamenturik eta ezer, nolain nahiko potente dalako horren eskaera, eta nahiko jarraia egunean zehar.
Bigarrena frontoiko estalkian kokatzen da. Frontoiko estalkikoa 52 erabiltzaileen artean banatzen da, diala Orexako familia guztiak, eta berein artean banatzen dira horko aurrezpenak. Hirugarren ekoizpen puntua Orexako Oian Txiki kooperatiban jarri dute. Bertan gazta, mamia eta ardi esnea egiten dituzte. Eguzki panel horiek sortzen duten energia, kooperatibak eta inguruko etxe batek kontsumitzen dute. Etorkizunean, kooperatibaren eraikin berriak ere hortik jasoko du energia. Egun herrian erabiltzen duten argindarraren erdia eguzki panelen bidez lortzen dute. Ingurugiroa zaintzen dute horrela. Ostatuko panelek azken 2 urtetan sortu duten energia garbiari esker, 517 zuhaitzek atmosferatik xurgatzen duten CO2 kopuru bera aurrezten dute. Gastuan ere aldea nabaritzen dute. Herritarrek sare elektrikotik gutxiago kontsumitzen dute eta hortaz dirua aurreztea lortzen dute. Herritar guztien artean erabaki dute aurrezpen horiek nola banatu. Lehenbiziko onuradunak enpresak izango dira, alegia ostatua eta kooperatiba. Azkenean landa ingurune baten enpresa bat mantentzea oso komplikatu dalako eta lagundu behar zaielako aurrera egiten eta enplegua sortzen herrian. Eta gero familia zaurgarrienek. Familia zaurgarrienek jasotzen dute, familia arruntek baino, goazen esatea, 5 aldiz gehiagoko aurrezpena. Eta batez ere klabea da, herritarrek beraiek izatea erabaki hori hartzen dutenak. Eta askotan esaten dugu hau ez dela energia proiektu bat, proiektu sozial bat baizik, ez? Proiektu hau guztia pentsatzen eta martxan jartzen ordea, ez dira bakarrik egon Orexan. Goiener energia berriztagarrien sorkuntza eta kontsumo kooperatiba izan dute bidelagun. Guk lagundu dotzau, ez bakarrik autokontsumo horreik definitzen eta instalatzen, baizik eta komunidade bat sortzen. Eta komunidade horren sorkuntzan, bidelagun indotzau azkenengo astiotan, azkenengo hilabetietan, eta ja erregistrora bialdu dugu Orexako komunidadie. Baina zer dira energia berriztagarrien komunitateak? Ez dute ibilbide luzea. 2018an kaleratu zuen lehenengo aldiz Europak, energia berriztagarrien komunitatei buruzko zuzentaraua. Badia, entidade fisiko eta juridikoak, pribatuak zein publikoak, danok elkarrekin, pertsona hiritarrak, komertzioak, enpresa txikinak, udaletxiak, elkartiak, bizilagun elkartiak, danok elkarrekin, energia baliabideekin, energia berriztagarrien baliabideekin, onura sozial, ekonomiko, zein ingurumenekuak lortzeko helburuz sortuta dauzen gure ustez kooperatiba batzuk. Irabazi asmorik gabeko kooperatibak izango dira, eta bertako energia berriztagarrien baliabideak erabiliz, bazkideek nahi beste proiektu jar ditzakete martxan. Ze proiektu mota garatuko dien? Autokontsumo fotovoltaikoak izan leike, edo energia efizientzia izan leike, edo kotxe partekatuak, edo rekarga puntuak, edo biomasa, berosariak, energia berriztagarrien zerikusia daukon edozein aktibidadein leike, eta ez bat, gurosun danak. Edozein kooperatiba edo elkartek bezala, beren estatutuak edukiko dituzte, eta bazkide guztien artean erabakiko dute zer proiektu garatu. Goienerretik proposatzen dutenaren arabera, bazkideak 5 motatakoak izango dira. Herritarrak bazkide kontsumitzaileak izango dira, eta horiek izango dute erabakitzeko ahalmen handiena. Kooperatibak egunen batean, bazkide langileak ere izango ditu. Zerbitzu emaileak diren enpresak ere gonbidatuko bituzte bazkide izatera. Udalak kolaboratzaileak izango dira. Eta azkenik, proiektua diruz babestuko duten inbertsoreak egongo dira. Komunidadia sortzia, hori oso positiboa da, eta horregatik hor da onura sozialak. Beste onura bada, zaurgarrixak, pobrezian bizidienei be, ate bat zabaltzen dutzie, komunidade hortan parte hartzeko. Ingurumenekoa garbixia dira. Kanpoti datorren energia zikina bertan sortzen baldin du, bertan kontsumitzeko, ingurumeneko onurak seguro diela. Eta onura ekonomikoak bai. Momentu honetan, Euskal Herrian behar dugun energia, erabiltzen dugun energia ehuneko 93 edo gehiago kanpoti dator, pentsau guzti hori bertan sortuko dugu.
kanpora dirua bidaltzen ibili beharrean, bertan geratuko litzake diru hori, bertan lanpostua sortuaz eta bertako balibideak erabilizaz. Horrek onura itzela ekartzen dau. Orexakoa ez da Euskal Herrian sortu den energia berriztagarrien komunitate bakarra. Geroz eta herri gehiago ari dira energiaren arloan aldaketa bultzatzen, eta herritik bertatik energia berriztagarrien erabilera sustatzen. Hernanin adibidez, energia berriztagarrien komunitatea sortzeko urtebeteko lanketa egin dute eta kooperatiba sortzeko bidean daude. Ziurrenik abian jarriko duten lehenengo proiektua autokontsumo partekatu bat izango da. Zubipe futbol zelaiko telatuetan eguzki panelak jarriko dituzte, 500 metroko bueltan dauden 80.000 etxe bizitzari zerbitzua emateko. Sortzen dan energia, sortzen dan momentuan kontsumitzen baldin bozu, hori autokontsumitzia da. Orduan, zenbat eta energia gehiago, argindar gehiago kontsumitu egunez, orduan eta autokontsumitzeko gaitasun gehiago dokotzu. Orduan eta lehen hau amortizatuko zu zeure instalazioa. Autokontsumo partekatu batek instalaziotik 500 metro bueltan bakarrik eukileik erabiltzaileak, baina bat baino gehiago baldin badokotzu, herrian hartu zeike. Orduan, energia berriztagarrien komunitateak ez dauko metrotan mugarik. Gu jartzen du muga herrixan. Eta herri bat 500 metro baino handixegoa da, baina horrez dago arazorik. Baina guztiaren gainetik kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Egun behar dugun energia guztia ezingo dugu energia berriztagarrietatik lortu, egungo eredua ez baita jasangarria. Mugikortasunean eta berokuntzan adibidez, lan handia dago egiteko. Aldaketa gertatzeko gizartea aldatu behar da. Orduen gizartea aldatu ezian, ez dago helburu horretara heltzerik. Enpresa handixek eta ingo da euren gauzak, baina geure kontsumo ohituratan, geure mundu ikusteko ikuspegisa eta gauza guzti horrek aldatu beharra dauz. Orduan, txikitik handira joan beharra dau eta komunitateak sortzen, apurka-apurka modelo desberdin batera bideratzen. Askoz gutxio kontsumituko dauen eta bertan sortzen den energia kontsumituko dauen mundu bateruntz. Eta guk uste hor dago ala bidea eta komunitateak, energia berriztagarrien komunitateak hortarako erreminta oso ona dira. Netflixeko Black Mirror telesaila da hau. Atal honetan, zentru bateko sarea osatzen duten gailu guztiak energia zornitzeko, bizikleta estatiko baten gainean etengabe pedalei eragiten egon behar dute protagonistek. Fikziotik errealitatera etorrita, sarea autokontsumorako ideiekin beteta dago. Kanal honetan adibidez, bizikletako pedalei eraginda sortzen dugun energia aprobetxatzeko hainbat asmakuntza daude, hala nola bizikleta arropa garbigailu bat. Hori bai, zure hanketako indarra eta abiaduraren arabera, arropak garbiago edo zikilago aterako zaizkizu. Teknika bera erabiliz, zuku makina bat egiten ere ikas dezakezu. Honela, etxean argindarrik gabe geratuz gero, beti izango duzu zuku on bat edateko aukera. Coldplay musika taldeak pasaden urriaren 17an Earthshot sarietan eskaini zuen emanaldirako ere horrelako zerbait egin zuen. 60 txirrindulari elektrizitatea sortzen aritu ziren jo eta su. Zuk ere autokontsumorantz pauso bat eman nahi baduzu, baina bizikletak alde batera utzita, eguzki panelak aukera bat dira. Adi webgune honi. Bertan, zure helbidea sartuta, hilabeteka zenbat energia sortzeko gai izan zaitezkeen kalkulatzen dizu gutxi gora bera. Horrela, errazagoa izan daiteke pauso hori ematea. Alik eta energia gehien jasotzeko garbi egon behar dute, ezta? Bada, ona hemen eguzki plakak garbitzeko asmakuntza bat.
Gasteizko Koroatze auzotik buelta bat ematen duen edonor, berehala konturatuko da, hango eraikinetako batzuek itxura berria dutela. Ondo fijatuzkero, ikusiko du eraikin horien fatxadak apur bat lodiagoak direla aldameneko portaletakoak baino. Aldaketak are hobeto nabaritzen dira etxe bizitzen barrualdean. Temperatura epelagoa dute eta energia gutxiago kontsumitzen dute. Izan ere, auzokide horiek Smart & Cityn hartu dute parte, hirietako CO2 emisioak murriztea helburu duen proiektu bat. Europako hainbat hiritan eginda eta Gasteizen 3 arlotan gauzatu da. Alde batetik energia eraginkortasuna, bestaldetik mugikortasun jasangarria eta hirugarren aldetik saiatu da teknologia digitalak jartzia biztanleriaren zerbitzura. Eraberritutako fatxadak begibistaz bereizten dira. Bertako bizilagunek isolamendu mota egokiena hautatu ahal izan dute haien eraikinetan jartzeko. Eta 154tik gorako dirulaguntzak jaso dituzte birgaitze lanak egiteko. Eraikin askotan, teilatuak, estalkiak, erretenak, zorrotenak eta leihoak ere berritu dituzte. Berrikuntza horiei esker, berokuntza eskaria murriztu da eta ondorioz, etxeen energia kalifikazioa hobetu da. Auzoan jarri duten beste berrikuntza garrantzitsu bat berosarea izan da. Berosarea da, jartzen baldin badezu auzoan kaldera handi bat bezala eta kaldera hori zerbitzua ematen die eraikin guztiei. Adibidez, normalian orokorrian gu daukagu bakoitza beretzian daka kaldera jarrita eta kaldera horretatik ateatzen da urberoa eta berogailua, ezta? Egiten dena da, jartzen da kaldera handi bat auzoaren leku batian eta kaldera horri lotzen dira hainbeste eraikinak eta hortik ateatzen dute urberoa eta berogailua. Auzoko gizarte etxean instalatu dute galdara sistema berria. Biomasarekin funtzionatzen du, alegia energia berriztagarriarekin. Gaur egun peletarekin hornitzen dute, baina egurrezpalekin ere elikatu daiteke. Galdara mota hori familia bakarreko etxe bizitzetan instalatzen da normalean eta inbertsio handia eskatzen du. Beraz, auzo osorako galdara bat izateak gastuak partekatzeko aukera ematen du. Biomasa galdarak ur beroa bidaltzen du hodi estali hauen bidez atarietaraino. Ur filtrazioak detektatzeko sistema bat eta guzti daukate. Berokuntza zentrala zuten eraikinetan, ur bero sanitarioa eta berogailua bereizten dituen azpizentral bat instalatu da. Beste batzuetan, ura etxe bizitzaraino iristen da, eta han, galdara zaharra zegoen lekuan, trukagailu txiki batek banatzen du iturriko eta berogailuko ura. Birgaitutako etxe bizitzetako bat, Carlosena izan da. Jarri diguten isolamendua ikaragarria da. Etxea berehala berotzen da, ordu betean. Eta gero ez duzu berriro berogailua piztu beharrik. Ni momentu honetan ez naiz hemen bizi. Berogailua itzali eta bihar etortzen naizenean, 19 gradu inguruan ibiliko da etxea. Hemen biziz gero, kontsumoa hutsaren hurrengoa da. Proiektuaren arduradunek kalkulatu dutenez, isolamenduari esker, energia kontsumoa 140 murriztu da. Horrek esan nahi du, urberoaren eta berogailuaren fakturan 120 aurreztu daitekeela. Hiri adimendun bat lortzeko ordea, kontsumoa murrizteaz aparte, kontsumo hori monitorizatu beharra dago. Neurtu daitekeen guztian eragin dezakegu eta. Temperatura eta hezetasuna neurtzen dituen sentsore bat eta argindarraren kontsumoa neurtzen duen beste bat jarri dituzte Carlosen etxean. Bere datuak eta bere auzokide guztienak hemen jasotzen dira. Arrasaten, Mondragon Unibertsitatea arduratu baita informazio eta komunikazio teknologiekin zerikusia duen proiektuaren zatiaz. Alde batetik, ikusi ze sistemak izango ziren aproposa proiektorako, horrek integratu zera, sistema osuen, eta gero, plataforma aldetik, plataforma garatu, arkitektura landu, datu modeloak eta sortu, datuak jaso,
datuen artien interoperabilitate hori landu bai, eta gero aplikazioak eta garatu. Hau da, eraikin baten dauko zen tresna guztisek, ez? Goiku egongo litzake teilatuen, etxe bizitzako teilatuan, eta sentsore honek edo tresna guzti honek egongo ziren etxe bizitza konkretu baten sartuta. Hau da, etxien daukogun smart meterra edo energia kudeatzaileek neurtzeko erabiltzen dagoen tresna. Hau danok daukogu etxien. Eta guk gehitu eguna da, sentsore hau, neurtzen dauela zenbat pulso emoten dauzen argi honek, eta holan badakigu etxe bizitzan energia kontsumoa. Honek neurtzen dauzku temperatura eta ezetasuna tresna hau dauen lekuen. Eta honek neurtzen dauzku CO2 nivela, temperatura eta ezetasuna. Honek datu guzti horrek hartzen dauz eta honen bitartez informazioa bidaliten dau. Informazio hori antenako kabletik bitartez joango litzake etxe bizitzan eraikin horren goiko partera eta honen bitartez, internet bitartez, gure helduko jakun. Datuak telebistako ariaren bidez bidaltzearen abantaila da, ez dela etxe bizitzetako interneta erabili behar. Hemen, softwarearen eta sistemen ingeniaritza taldean, zenbait aplikazio garatu dituzte datu horiek guztiak bistaratzeko, eta atari batean bildu dituzte. Eraikin publikoen energia kontsumoa monitorizatu daiteke hemendik, edo auzoko eskari termikoa aurreikusi energia sorkuntza planifikatu ahal izateko. Eta auzokideek laster izango dute erabilgarri haien etxeko kontsumoa monitorizatzen duen beste aplikazio bat. Kasu honetan ikusi aldugu konparaketa bat, zure eraikina eta koronazion osoko medien konparaketa bat. Zu zelan zauzen konsumuen, bestikin konparatuta, edo temperaturan, edo dena delakoa. Gero ikusi dezakezu zure konsumoa orduko, maximo, minimo eta media ikusita. Adibidez, balio dizu esateko, zure tarifa egokia dan zuretzako edo ez. Zuk maksimoa badaukozu 4.000 batiotan eta zure konsumo maksimoa 3.000 bada, igual zure tarifa jeisteko aukera dukiko zen. Garrantzitsua da jakitzea interbentzio zein inpaktu daukie, eta hori argi eta garbi. Zuk etxe bizitza baten etxe mozu fatxadan aldaketak edo beste energia sistema sartzen mozu etxien, ikusi bizu aurretik eta oin ze aldi daukozu, ez? Ze onurak ekarri dago horrek interbentzioek. Nik uste hori garrantzitsua da, neurtzeko bai, inbertsioie eta hori dana. Mondragon Unibertsitatean datuen kudeaketari buruzko ezagutzak arlo oso ezberdinetan aplikatzen dituzte, industriatik hasi eta medikuntzaraino. Eta ez da hiri adimenduneko proiektu batean murgiltzen diren lehen aldia. Teknaliak koordinatzen du Smart and City proiektua eta kolaboratzaile ugari ditu, erakunde publikoak, zentro teknologikoak eta instalazioez arduratu diren enpresa pribatuak. Herritarren inplikaziorik gabe ere etzatekeen posible izango. Izan ere, auzokideek bulego bat izan dute haien iradokizunak helarazteko eta aktiboki hartu dute parte proiektuaren diseinuan. Hasieratik egon dira barruan, proiektuaren barruan, ze hemen auzo honetan, Koratze auzoan dago asoziazio bat, dakala izena Arrotazar, eta egon da hasieratik sartuta. Holako proiektuak, edo proiektuen arrakasta ziurtatzeko, sartu behar da biztanleria hasieratik. Beraiek parte hartu behar dute prozesu guztian. Deskarbonizazio helburuak betetzea guztion lana da, eta trantsizio energetiko horretan hiriek zeresan handia dute. Hiri adimentsuagoak, energia gutxiago kontsumitzen dutenak, gas kutsatzaile gutxiago igortzen dituztenak, eta azken finean, hobeto bizitzeko balio dutenak. Euskal Herriko Unibertsitateko Ingeniaritza Eskolan egin dugu hitzordua Olatz Azurza Zubizarreta Donostiarrarekin.
Ingeniaritza elektrikoko klaseak ematen ditu bertan, eta Ekopol ikerketa taldeko kidea da. Europako hirien gizarte eta ingurumen inpaktua aztertzen du eta trantsizio energetikoari buruzko datuen gardentasuna interesatzen zaio. Goiener Energia Kooperatibaren sortzaileetako bat da eta mugarik gabeko ingeniaritza gobernuz kanpoko erakundeko kidea. Izan ere, ikerketa egiteaz aparte, gizartean eragitea garrantzitsua dela uste du. Berak dioen bezala, ikerkekintza egiten du. Olatz gustora aritzen da traste elektrikoekin jolasean eta gaurkoan, 2. mailako ikasleentzako praktika bat prestatzen harrapatu dugu. Ea zer moduz egiten duen atariko proba. Zer jartzen du zure bulegoko atean? Bai, euskarari. Txikitan ingeniari izan nahi zenuen? Bueno, gauza asko izan nituen buruan eta azkenean ingeniari izaten bukatu nuen, bai. Ikasleak jatorrak dira edo elektrizitate estatikoarekin irteten zara gelatik? Ez, jatorrak dira, bai. Faktura elektrikoa ulertzen duzu? Ba, nerea bai, baina segun zein enpresatakoa galdetu egin beharko nuke. Hiri baten faktura elektrikoa ezagutu daiteke edo hori bai dela misterioa? Ba, oraindik nik esango nuke misterio bat dela. Ze gastu elektrikoa kontabilizatzen dute, baina faktura ez dute hainbeste aztertzen. Orduan, hor badaude gauza batzuk ezkutuan gertatzen zaizkienak eta igual kasurikan egiten etzaienak. Energia sortu eta suntsitzen ez bada, zergatik da ingarestia? Eraldatu egiten delako, entropiaren legeak esaten duen bezala, gauzek pixkanaka bere balioa galtzen dute, orduan, hasieran erabiltzen dugun energia hori modu apalago batean ustutzen dugu edo itzultzen dugu zaborretara. Orduan, hortxe dago koska, ez? Letreiatu oligopolio. O-L-I-G-O-P-O-L-I-O. Nola etortzen zara lanera? A. Garraio publikoan. B. Patinete elektrikoan. C. Zilindrada handiko auto batean bakarrik. Garraio publikoan tartzen naiz. 2050ko deskarbonizazio helburuetara iritsiko gara? Nahiko larri biliko gera. Trantsizio energetikoa ere mitifikatuta dago? Mitifikatuta, ez dakit zer esan. Nik uste dut orain asko erabiltzen dugun hitz bat dela, esan nahia galtzen ari gera alde batetik, baina bestetikan balioan jartzen baita ere, egin beharreko zerbait da, baina nik esango nuke batez ere, norantzko trantsizio hori ez daukagula oso argi. Zein dan helburua, ez? Etorkizunean pentsatzeak kalambrea ematen dizu? Ez. Ez. Energietan sinesten duzu? Bai, batzuetan komentatu izaten dut, baina gero arlo akademikoan lanean jarri behar detenean, evidentzietara lerratzen naiz. Lanerako entxuferik behar izan duzu? Bai, noizean behin kaferen bat ondo etorri izan da, bai. Elkarrizketarekin batera. Egia ala gezurra, energia sorkuntzaren 80% enpresa gutxi batzuren eskuetan dago. Egia. Kontsumo baxuko bonbilak ez dira itzaldu behar, pizterakoan gastatzen baitute energia gehien. Bai. Euskal Herrian plaka fotovoltaikoak jartzea alperrik da. Ez, badu zentzua. Plaka fotovoltaikoak dira kapital txikiekin, hiritarrok egin ditzakegun inbertsio gutxienetako bat, ez? Eta amaitzeko, nola esaten da, tungsteno ala wolfram? Wolfram. Zorionak atariko proba gainditu duzu. Eskerrik asko. Alzheimerraren jatorri argitzeko ahaleginetan faktore genetikoek eta bizimoduarekin lotutakoek pisu handia dute. Baina ez dira bakarrak. Orain, ikertzaileek frogatu dute Alzheimerra transmititu ere egin daitekeela. Nola egin duten? Amiloide plakak zituzten primaten garunen erauzkinak injektatuta beste primate batzuei, azken horiek Alzheimerrak garatzen dutela ikusi dute. Beste pauso bat, gaitza hau hobeto ezagutu eta sendabideak aurkitzeko bidean. Bide horretan aurrera egiteko ospatuko da aurten edo, hobeto esan da ospatzen ari da EITB-ren maratoi solidarioa.
Alzheimerra ikertzeko dirubilketa abenduaren 1 18 izango da martxan. Aste honetan bertan 16an izango da gala. Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bat da, leloa. Izan ere, zientziak bihotza ere behar du aurrera egiteko. Datorren astera arte, agur!